Ikusiko dugu bideonetan gure biro 5. aplikazioa, bale? Transformazio zentroa, bai? Hau da, zuen zerbitzarietan daukazuen aplikazio bat, ikasleekin batera zuen gelan edo zuen ikasgeletan erabilial izateko, bale? Erabiliko dugu biro single playerra, badaukazue gida nola erabiltzen den single playerra erakasten duena, baina nik ere erakutsiko dizuet, ikustuek nirekin batera ikusteko, bai? Nola kargatu aplikazio bat, gogoratzeko, nola bait, bale? Helburua bada, aplikazioen helburua bada, transformazio zentro batekin ohitzea eta ura konektatzeko eta deskonektatzeko prozesua indartzea, bai? Gainera, matxura kasu bat daukagu, zehazki transformazio zentroa deskonektatu, etengai automatikoan SF presioa basua dagoenean, bale? Imaginatzen dut, elektrizitatea edo irakasten duen ikastetxe batek jakingo duela hori zer dan, bai? Bale, beti bezala, badaukagu bideo bat erakusten duena zein dan aplikazioaren nondik norakoa, bai? Egia da, bideoa apurra zaharra dela eta bakarrik dagoela deskonexioa eta konexioa, bai? Izatez, esan dugun bezala, 3. aktibitate ekintza bat dago gure goian dagoen aplikazio horretan, bai? Matxura hori, bai? Bideoan ez dago, baina, bueno, badago gure aplikazioa, bale? Eta azkenik zein dan gida, bale? Beti bezala, helburua kontatzen zaigu, komentatu duguna, ez? Aplikazio honen helburua eraldaketa zentro batekin ohitzea eta bere konexio eta deskonexio prozesua indartzea da. Gainera, ikasleek matxura bati aurre egin ahal izango diote, zehazki SF6 etengai automatikoan duen presio basuaren ondorio sortutako deskonexio kasua. Eraldaketa zentro batean gaude, bale? Centro de transformación, bale? Naharen bidez egiten badugu, zintxo interakzioak, bale? Komentatu guk VR errealitate virtuala erabilko dugula, badakizu, bai? Biro menu bateratzeko hau sakatu denbora luzez, klik edo akzioa egiteko hau sakatu, zerbait heltzeko, grab egiteko honekin, zu menu bat ateratzeko A, baldin badago aplikazioan, kasu honetan ez dago, eta mugimendua, zetita eskerreko zetitarekin mugitzen aurrera eskerreko eskerra, eta eskumako zetitarekin klik giro. Badago ere, teleporta egiteko aukerak, klik eginda lurrean, bale? Beti bezala. Eta gauza urdinak dira jatorri, hartu ditzazkenak edo interaktibitatea daukatenak, eta horiek dira helburuak edo arrastatu edo eraman behar ditudan puntuak, bale? Gero, konexioa egiteko gida dago, deskonexioa egiteko gida dago, bale? Eta matxuraren kasuare badago, bale? Lehenik epiak hartu beharko ditugu, urrezkarauak irakurri beharko ditugu, tentsio etengailua irabiki beharko dugu, giltza atera beharko dugu, gero palanka bat hartu beharko dugu, eta eremu horretan jarri, bale? Gero giltza gainean ukitu, aktibatzen dugu, bale? Eta hainbat gauza matxura hori aurrera ateratzeko, bale? Ez dakit egingo dugun dana, maitzen berrikuspena dana ondo egin dudan edo ez, erakutsiko dit, bale? Orduan, nola kargatzen dut aplikazioa nere zerbitzarian? Bale, nik eta behin, sesio berri bat sortu beharko dut, bale? Armario de centro de transformación, bai? Hau da, zein aukeratuko dut? Centro de transformación V3, bale? Nere single playerra V3a delako, bale? V2arekin jolasten baldin bagara, aukeratuko nuke V2a, bale? Banoa 3. aukeratzen dut, sortzen dut, banoa. Badakizue, partekatu dezaketela sesioa eta nirekin batera norbait sartu daitekeela, baldin eta partekatzen diodan hitz hori, bale? Hemen sortzen den hitz aleatorio hori. Berak jain beharko lukena da, hau, bai? Gure kasuan, gu sartzen gara, eta ja, gonbidatzen dugu badugu norbait, bidaltzen diogu hitz hori, bale? Jolastu dezaketu ordenagailuarekin edo beta aurrekoekin, esan bezala, beta aurrekoekin jolastuko dut, kablea erabiltzea gustatzen zait neri, USB-C ordenagailura, Metalink, aceptar, eta vamos, play. Bagoaz, bale?
Vale, goaz, lehenik eta behin, beti panel honetara, aukeratzen dut nahi duan hizkuntza, modu gidatua, eta hemen ditut 3 kasuak, bale, matxuraren deskonektatzea aukeratuko dut, bideoan ez dagoelako, eta jarraituko ditut jarraibideak, bale? Jatorria urdinez, helburua horiz. Guazen transformazio zentroa deskonektatzean, SF6aren presio basua detektatu eta CPIaren etengailu automatikoan. Bale, lehenik eta behin, segurtasun elementua jarriko ditut. Kaskoa, pantalla, botak, eskularru batzuk, beste eskularru batzuk, katxarroa, eta la barra mágica para desconectar a la gente pegada de electricidad. 5 arauak irakurri, bale? 5 arauak ekipo espezifikoak erabili beti, kaskoak eta hiedanak. Tentsio iturri guztietan ebaketa efektiboa egitea, ebakitzeko aparatuak katigatzea edo blokeatzea, tentsiorik ez dagoela detektatzea, lurrera eta zirkuitu motxean jarri, tierra, eta lan eremuan seinalestatzea. Ondo, jarraituko dut. Jarraitu. Oso ondo, banoa, bai? Klik, giltza, klik, oso ondo. Bale, postuko dut giltza, graba egiten dut, eta sartzen dut hemen, truk, pum, giltza aktibatzen dut, pum. Bueno, pues hori ez, que ser, pum. Prozesu nahiko komplexua dago, pum, pan, lehenengo giltza, lehenengo bestea, gero hau ireki, desblokeatu, ez da zer. Pertiga. Ez dago tentsiorik bornetan, perfecto. Irekiatea. Burutu dut, ekintza. Vale? Bueno, pauso horiek nahiko komplexuak dira eta zerbait txartu egin dut, a ver. NBN hautaketa, vale, igual, ez dakien, zentsuek aukertu behar nituen. Kasko 2 zeuden eta eskularru 2 argian. Eskularruak behar nituen plastikozkoak, vale? Bueno, hor dago saiakera, horrengoan, iten duzu zuek. Eskerrik asko.